Bosgarren, bai. Beste nola pixkat. Bai, pena izan da, atxapen hori izan guk guretan garbi ikusi dugu hala joitu du momentun da gure kalentzala, etxe olatu dira, reglamentua aplikatuta kalea jumortzuela. Pena izan da, ez dut bukatu eta gero hainbeste itxarren behar izan da, desizilo batzen. Bueno, gaur izangoan, jendea disfrutatuko pila bat, ez? Gordak bai. Bai, menu hartutakoa eta, hau da toster bat. Sistema.